mugimenduaren ikuspegia hartu dugu eta instituzioen jarrerare hartu dugu. Zintzotasun subjetiboz egin dugu kazetaritza. Klima eta ekologia krisiaz horren beste lerroburu betetzen ez ziren garaian, berriak eta egunkariak horri asko idatzi zituzten gai hauen inguruan. Beraz, entrenatuta harrapatu gaitu egun munduak bizi duen ekologia krisiak. Horren adibide ditugu, berriki egiten ari garen apostuak, Kinka podcasta eta astero egiten dugun, obi astetik behin egiten dugun ingurumen gaien buletina. Beraz, eskarrik asko kazetaritza erakutsi jazuen Egunkariako lankidei, Berriako lankidei, baita ere ETB-ko lankidei, bi urte eta gero beste hiru, bost urte bazen ditun. Nien nintzake gaur ez zer izango kazetaritzan zuekin ikasi ez banu. Bizitza luzea euskarazko kazetariari, plazer bat izan da urte hauetan zuekin lanitea.